Jarrai dezagun funtzioaren inguruan, kasu honetan ikusiko ditugu funtzioen propietatea. Bi propietate ikusiko ditugu. Lehenbizikoa izango da ardatzekiko ebaki puntuak eta bigarrena jarraitasuna. Ikus dezagun lehenbiziko propietatea. Ardatzekiko, hau da X ardatzekiko eta Y ardatzekiko, ebakidura edo ebaki puntuak. Nahiko kontzeptu intuitiboak dira. Konsidera ezagun funtzioa horrelako adierazpenarekin eman dezagun hau dela bi puntua, beste hau dela 1, 2, 3, 4 eta pentsa dezagun funtzioa pasatzen dela hemendikan eta hemendikan, bi puntu horietikan. Egitea esan, ez du zartan zuzen bat izan beharrik, ez zaigu gehiago inportan hundik nola dijoan, baino eman dezagun horrela dijoala. Orduan, funtzio honek ardatzekin dauzkan ebaki puntuak honako hauek dira. I ardatzarekin hau, noski ezin desan bi puntua. Izango litzateke 0, bi puntua. Eta X ardatzarekin daukan ebaki puntua 4, 0. Orokorrean, funtzioak I ardatzekin dauzkaten ebaki puntuak izaten dira noski 0, B formakoak, I0 baita, eta X ardatzekin dauzkaten ebaki puntuak A, 0. Aztar dezagun orain jarraitasunaren kontzeptua. Ere oso kontzeptu intuitiboa da. Funtzio jakin bat jarraitua da, edo jarraia da, grafikoa ardatzak paperetik altxatu gabe marraztu badaiteke. Beraz, bi adibide horiek aztertu baino lehenago eman dezagun daukagula horrelako funtzioa, eta X bardin 1 puntuan egiten dula beste horrelako salto bat. Orduan, jarraia izango litzateke beti 1 puntuan izan ezik. Esango genuke funtzio honen jarraitasuna dela zuzen erreala balio guztiak ken 1 puntua. Adibide simple bat jartzeagatik. Ezabatuko dut. Hemen dauzkau bi funtzio, ikusten dezue ezkarrekoa. Ikusten funtzioa ez dagoela definituta puntu batean. X bardin 0 puntuan. X 0 denean ez baitakigu noa jun gora edo bera. Eta bigarren puntu hontan X bat denean, suposa dezagun hori dela bat, baita dauka jauzi bat, salto bat. Funtzio, lehenbiziko funtzioaren jarraitasuna izango litzateke zenbaki guztiak R ken 0. Eta bigarrena ere zuzen erreala ken suposa dezagun puntu hau bat dela. Izan ziteken beste bat, eta ez digu ariketak ez esaten. Gu suposatzen dugu bat dela puntu hori. Aztertuko dugu funtzio honen
jarraitasuna. Eta galdetzen digute, ea funtzio honek ardatzekiko ebakidura punturik dauzkan ala ez. Nahiko argi gehatzen da, irudiari erreparatuz, badaudela zenbait eten jarraia ez dela beti. Punto problematikoak izango lirateke, x bardin minus bi, zeta puntu hontan, x minus bi denean, funtzioa batean pasatzen da minus batetik batea. Ez jarraia den beste puntu bat da 0, x 0 denean, zeta puntu hontan pasatzen da batetik 0ra. Eta bukatzeko beste etendura puntoa izango litzateke bi. Puntu hontan pasatzen baita balio hontatikan 0tik infinitora gora juten da, goraino juten da. Beraz, funtzio hau da jarraia puntu guztietan bi 0 eta minus bi izan ezik, izango litzateke minus infinitotik minus bira, minus bin ez da jarraia, minus bitik 0ra, 0an ez da jarraia, eta bitik plus infinito. Minus bi, 0 eta bi puntuak dira eten edo etendura puntuak. Galdetzen digute ere kalkulatzeko ardatzekiko ebaki puntuak. Ikusten dezuenez, x ardatzarekin, hemen gaude, funtzio honek ez dauzka ebaki puntuak, edo dao x ardatzetik bera, edo goran, baino ez du zeharkatzen x ardatzen. I ardatzari dagokionez dauka ebaki puntu bat, hain zuzen ere puntu hau. Ikusten dezuen bezala hemen 0 dauka, x 0 denean, iren balioa da bat. Orduan, ebaki puntua izango litzateke 0 bat puntua. Bukatzeko, eskatzen digute, adierazteko algebraikoki, grafikoki, funtzio honen irudipen grafikoa. Hau da, ematen digute adierazpen algebraikoa, hemen ematen digutena, eta hau esaututa, kalkulatu behar du haren irudipen grafikoa. Ikusten dugu, hiru adarreko funtzio bat dela, irudikatuko dugu, eta kalkulatuko dugu nun ez dan jarraia. X minus infinito eta bi artean dagoenean funtzioa da minus x. Ardezagun adibidez bat balioa bi balioa 0 balioa minus bat balioa gutxi gora bera ikusteko nola izango litzateken funtzio hau x0 denean i da minus 0, beraz 0 hortikan pasako litzateke x bat denean minus bat x bi denean minus bi
eta x minus bat denean, bat, hau ja, positibo izango da. Orduan gutxi gora bera funtzioa izango litzateke, horrela. Horreaino, eta hemen jarraitzen du minus infinito daño. Balio du, x-ken lau, x bi eta lauen artean dagoenian. Hemen daukau bi, hiru eta lau. X lau denean, balio izango litzateke, lauken lau, 0. Hemen dikan pasako litzateke. X hiru denean, izango litzateke, hiru ken lau, minus bat. Beraz, gutxi gora bera, funtzioa da horrela. Beraz, hemen zerbait gertatzen zaio, funtzio honi, baino etendurak ez dauzka, saltorik ez dauzka. Ondoren esaten digute, ja, hemen, lautik plus infinitora hartzen dula beste balioa, 10 ken bi x. X lau denean, balioa da 10 ken bi bider lau, 10 ken sortzi, bi. Beraz, lau denean, bat, bi balioa hartzen du. Orduan, hemen dago. Ikusteko gutxi gora bera nola jarraituko luken, x bost denean, balioa izango litzateke, 10 ken bi bider bost, 0. Hola izango litzateke, orduan, antzematen deu gutxi gora bera nola jungo dan funtzioa. Horrelako zerbait. Hemen jarri beharko dugu horrela, eta 0a honi dagokio, bigarren adarrari dagokio. Beraz, irudia ikusita esan dezakegu, eten puntu bakarra, edo etendura puntua, x bardin lau dela. Beraz, funtzionen jarraitasuna, edo funtzio hau jarraia da, zuzen guztietan, ken lau puntuan.